Sortutako herri dinamika 2014an aritua 100 kilometro gizakatean ekintza jakin baten bidez oio zenbat sortuaz erabakitzeko eskubidea aldarri bakartzat ehunduz sinatu artean adostu maiatzaren 7an erabaki bozkatu ehunduz sinatu artean adostu maiatzaren 7an erabaki bozkatu desberdina bilduz, helburu jakin batera ehundua adostu erabaki Euskal Herri berri batera gurea den herriak, geurea da erabakia bidea zaila izan arren goazen helburuaren bila ehunduz sinatu, guztion artean adostu maiatzaren 7an erabaki bozkatuz ehunduz sinatu, guztion artean adostu maiatzaren 7an erabaki bozkatuz norberak bere alorretik emanez dinamika aurrera doa indarrez askota ezberdin izateak gaitu aberazten erabakitzeko eskubideak bidean elkartzen zerretan orgaren entzun dezatela zen izakateak hasi zuen eskualdetarrien jarrai dezatela herritik herriaren lantzen pertsona ezberdinak bilduz helburu jakin batera ehundua adostu erabaki Euskal Herri berri batera
nire guztetea.